Kaixo, ongi etorri beste bideo batera. Berriro ere platofanaien amaiera artistiko bat. Ta hau oso interesgarria da. Zuriak irabazi behar du. Eta gainera, beltzak alfila baduke. Eta ematen du alfilona dela. Lauki bestetan dagoelako eta zuri guztiak lauki bestetan ere badaude. Eta hala ere irabazi behar du zuriak. Erraz ematen du F6-en dakalako golpeoia. Baina peioirik ezin da erraz koroatu. Adibidez, F6 gero. Alfila E5 jake. Erregea abi, alfila D6 kontrolatzen du koroa zeolaukia. Beraz, lehenago, zuriak zer egin behar. Ze egin dezake aurreko posizioan. Hakeman. Zaldia ebi. Zen da mugimendu honen ideia? Nola bait, ekitea alfila E5 jake izatea. Hori erraz ikusten dugu errege C2 aldaeran. Orain, zaldia delau jake, E delau, F G6, eta orain alfila E5 ez da jake. Beraz, G8 eta gero, hau irabazita dago. Adibidez, D3 jake, erregea abi, D2, dama, G6, errege C batera mugitzen baldin bada, peioiaren koroazioa bermatuz, dama B1 jake mate da, beraz, dama G6 eta gero, erregea C3 jun behar da, eta dama G4 edo dama B1 eta gero, koroazioa kontrolatuz, hau irabazta da. Ze beste lekura mugitu egin deteke errege beltza. D1, errege D1 tek ez da keinolako zentzurik, zaldia C3 jake eta lehenengo aldera berdinen gaude edo oso antzekoa. Beraz, bakarri falta zaigu erregea D2. Eta orain mugimendu fina F6 da. Baina peoia jango du eta jake emango du. Bai? Alfila E5 jake da. Baina orain magia. Zaldia C3. Noski, orain zaldi hori ezin da jan. Alfila C3 jake, erregea bi. Eta beltzak ez daka B4 lakia, B5 peoia hor dagoelako. Eta ezin du kontrolatu F8 lokia. Beraz, koroazioa ezin du ikiditu. Beraz, zaldia C3 eta gero ezin da jan, alfila D6 koroazioa kontrolatzeko, baina orain zaldia dela E4 jake, eta alfila jango du urrengo mugimenduan zuriak, eta urrengoan peoia koroatuko du. Eskerrik asko hor egoteagatik eta urrengo bideo batera arte.